Ariketa honetan, emoten digutenean, angelu baten arrazoi trigonometriko bat, kasu honetan tangentearen balioa, eta eskatzen digutenean kalkulatzeko sinu eta kosinu, erabili behar ditugu oinarrizko erlazioak. Zeintzu dira horiek? Hauze bereziki. Hauze formula oso importantea da. Liburuan agertzen da parentesiaz eta berbi, eta nik erabiltzen dut sinu berbi alfa. Gauza bera da. Bata zein bestea alduzu erabili. Sinu karratu kosinu karratu berdin bat, eta gero tangentearen definizioa sinu zati kosinu. Bi hauek erabiliko ditugu. Baina, simplifikatzearren, olako ariketetan, ekuazio sistema errezago urteteko, aldu erabaki esatea S deitzea sinu betari eta C kosinu betari. Holan, adierazpenak sinpleago geratuko dira. Orduan, zelan geratuko da? S zati C, hau da tangente, dala 0,53, eta gero S karratu gehi C karratu berdin bat. Daukagu sistema bat. Sistema ez lineala. Normalean, sistema ez linealetan egiten duguna da ordezkapen metodoa. Batetik bakantzen dugu ez ezagun bat, kasu honetan errez bakantzen da S, C bidertuz, pasatzen bidertzen, bai? Eta gero C kalkulatzen dugunean, ona etorriko gara S kalkulatzeko. Eta orduan, S-ren ordez, bigarrenean, idatziko dugu hau. Orduan, bigarrena geratuko da 0,53 C berbi, gehi C berbi, berdin bat. Garatzen badugu parentesian dagona, izango dugu 0,53 berbi eta 0,2 sortzi 0 bederatzi, barkatu, C karratu, gehi C karratu, berdin bat. Hau da, 1,2 sortzi 0 bederatzi, C karratu, berdin bat. C bakantzeko, C karratu izango da, bat zati, 1,2 sortzi 0 bederatzi. Figaten mazana, ni hemen ez dut ipigno honen emaitza. Nik orain, jarrituko idazten. C, izango da, plus minus, erro, bat zati, 2 sortzi 0 idale 0 bederatzi. Eta orain, lehenengo, minusa kenduko dugu, esanez, alfa zorrotza dalako, sinu eta kosinuen balioak alfa ez beta, parkatu. Beta zorrotza danean positiboa dira. Zorrotza ez direnean beti ez dira positiboak izaten, beraz, eta da ohitura bat hartu behar duguna. Karratutik bakantzen dugunean C, beti plus minus ipintzea, eta bitariko bat espadu balio, bat atzatea. Eta orain, kalkulagailuaz, kalkulatzen dugu honen balioa. Eta horren balioa, emoten dau, 0,sortzi lau. 0,sortzi lau. Hiru zifra martarrekin kalkulatuko ditugu balio guztiak. Hauze, kalkulatu ondoren, zer egin behar dugu? Ona etorri, eta C ordeztu eta S kalkulatu. 0,53 bider 0,sortzi lau, eta emoten dau, hau ere borobiluta 0,46 bederatzi. Beraz, erantzuna izango da, sinu beta dala 0,69 eta kosinu beta dala 0,884. Eta lanik amaitzen dugu ariketa.